Idoia Eraso, Laboral Kutxa taldeko txorrendularia, aurtengo sorpresetako bat, lehenengo urteko izan da maila handia eman da, imaginatzen urtea repasatuz posik ongo zala eta ondo baloratuko dezula, ez? Bai, bueno, ez nuen espero urte hau egitea eta egia esan oso pozik egindakoarekin, batez ere taldean oso gustora egon naizelako eta bueno, nahiko positiboa izan dela urte hau esan dezaket. Ze momentukin gehatzen zea, zein da gehien izurtu duzuna eguna? Agian Nafarrako klasikak, maiatzen egin genituenak, izan ere etxean izan da eta maila handiko lasterketak izan da memorian gordetzen ditudanak dira. Eta urrengo urtetara begira aurrera pausoak indituzu, baina baita ere taldeak ere inditu. Taldea nola ikusi duzu urtean zer? Nabari izan da oso talde indartsua garela eta gainera oso ongi eramaten garela guztiak. Eta hori gero ja emaitzetan ere nabari da eta bueno, espero dut urrengo urtean ere berdin segitzea. Etorkizun handia aurreko ikusten zaizu zuri, aurtengoa ikusita urrengo urteetan zer egin dezakezun gauza honak espero ditugu, zuk nola espero dituzu urrengo urteak? Bueno, momentuz ikasketak dira garrantzitsuenak, beraz poliki-poliki joango naiz, eta bueno, ea noraino iritsi algaren. Nik uste balorazioa positiboa dela, ez? Azkenean bakigu koronabirusen ondorioz lasterketa batzuk suspendu intzala, bai martxo inguru horretan, baina gero ja behin apirila maiatza oso potente etorri zitzaigun eta bueno, denboraldia nahiko polita datea zaigu, Idoia hor aurrean ikustea ilusio berriak eman dizkigu eta bueno, talde osoak horrepatuko nuke, ez? Batez ere sortu dugun ambiente oso ona izen da eta horrek lagundu digu denboraldi guztia ahalik eta hobekin ematen. Taldeak aurra pausoak egin du UCI maila estrenatzen eta goi mailako lasterketan egoten, World Tour karretan ere egon zeate. Bai, hori da, ez? Asmoa zen, azkenean, UCI mailako talde bate aurrea ematea, bai lasterkari horiekin batea egoteko, World Tourreko lasterketan egoteko eta UCI mailako lasterketetan egoteko. Behintzat oso esperientzia ona izan da munduko txirrindulari onenekin errauzagre egotea eta gure mailan non dagoen benetan jakitea eta hortikan aurrera pausoak ematen joan beharko gara bai, ezta? Ez dakit zenbaterainoko sorpresa, baina Idoiana sorpresa handia izan da maila hontan ja lehenengo urtean egotea, ez? Bai, hori da, lehenengo urtean ere ja juveniletan demostratu zuen, hankak bazitula, eta egia esan, saltoa polita eman du, aurtengo urtea nahiko ona atea zaio, bai Euskaldun eta Espainiako kopan hor protagonista izanik, eta World Tour mailan bai ikusi da, 50-60 pelotu ditxoa gelditzen denean, hor egoteko ahalmena baduela, eta lehenengo urteko izanik, askoz gehiago ezin da eskatu, ez da. Idoia ez bakarrik gazteak dituzue gehienak, baina maila ona eman da Usoa, Euken, Garazi, etorkizunerako txirrindulariak dira. Bai, azkenean gure helburu da, berekin poliki-poliki lan egiten jarraitzea eta esan bezala pausoak ematen joatea eta ea noraino iritsi gaitezkeen, ezta? Irantzu Beloki, Laboral Kutxa taldeko txirrindularia, aurtengo denboraldia errepasatuz, zuizan zea, Idoiakin batera, taldean aurrenen ibili zeana, zer moduz baloratzen duzu zuk urtea? Hasieran pizkanak hasi nintzen eta gero karrerak igaro ala ritmo hartzen eta ondo, eta hori. Urtea ez da, espero bezain luzea izan, koronavirusagatik hainbat lasterketa galdu genitun, motza baina intensoa izan da, ez? Bai, niretzat luzea izan da, martxotik hasi ginen eta orain arte eta hori, baina ondo. Aurten taldean aukera izan dezue World Tour lasterketak eta UCI mailako lasterketa handiak lehiatzeko, batez ere Nafarroakoak gogoan izango dituzu, lasterketa politak izan dira horiek, ez? Nesta, zurrituak izan. Bai, nire lehenentzea izan da lasterketa maila honetan, eta ondo. Asko ikasi dugu eta asko sufritu du ere. Taldea nola ikusi duzu? Oso ondo, taldea oso ondo, oso gustora eta penarekin amaitzagatik bakarrik taldeagatik. Karrerak ja ez da importa.